Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloan Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren divulgazio saio honetan Juan Zelaia sariketa. Pentsakera, analisi kritikoa, proposamenak, luzera handirik gabeko idazkiak, ensaioa edo saiakera, hauxe sariketa honek duen aukeratua duen generoa, literatur generoa, ensaioa. 10. edizioan ezagutu ditugu sarituak, bi izan baitira baten partez erdibana saria eraman dutenak. Eta hori egin behar dugu ezagutu nola izan den saria aditzera emateko zeremonia txikia. Epaimaikoen esanak, sarituen lehendabiziko azalpenak eta baita sari honen finanziatzaile den erakundearen eledunak esanikoak eta hoietxek dira geure ale honetan, kulturarloaren ale honetan adituko ditugunak. Obeaz hasi gaitezen, lehendabizi epaimaikoaren agiria irakurriko du idazkari lanetan Pili Joldik. Jarraian, Joseba Intxaustik lanen irabazleen izenak aditzera emanen ditu. 13 lan aurkeztu dira. Gai aldetik anitzak eta bataz beste maila honekoak. Naiz nabarmentzen den saiakeraren ordez sintesi txosten edota lan akademikoetako joera, baita zenbaitetan garapenari edota irakurgarritasunari buruzko arazoak ere. Arrazoi bat zein bestea tarteko azken hautaketara itzalak harturik 3 kuaderno txiki eta Euskal Herria lanak pasa dira. Euskal Herria lana aintzakotzat hartzeko modukoa da, baina besteak beste luzerari dagokion arauetako baldintza neurriz kanpo gelditzen duenez, azkenean baztertua izan da irabazlea hautatzeko unean. Geldituriko bi lanean artean adostasunik ez eta aurtengo Zelaia saria bien artean banatzea erabaki da. Exaequo. Beraz, itzalak harturik literaturan azaltzen eta nagusitzen diren euskaldunei buruzko irudikapenak aztertzen dituen lana, eta 3 kuaderno txiki, kazetaritza, informazioa eta gaurkotasunezko beste zenbait gairi buruzko gogo eta kritiko laburrez osaturiko saiakera. Partaide guztiak eta sariaren antolatzaileak zorionduz eta eskertuz, akta hau sinatzen dugu gu guztiok, Iruñan 2010ko abenduaren 23an. Itzalak harturik, Kepa Larrea musika da autorea eta saritua. Hiru kuaderno txiki, Fermin Erbiti Zabaltza. Exequo, hortaz, berdin edo paretsu, saritu baten partez bi, erdibana. Irabazleen lehendabiziko azalpenak eta lehendabizi etxekotik hasita, Fermin Erbiti. Irakurtzea eta idaztea gustuko dituen kazetaria naiz, prentsan, irratian eta telebistan ere aritu nintzen garai batean, eta gaur egun hemendiko zurbilagoen erakunde batean ari naiz lanean, komunikazio arduradun, kontos ganberan, entzolega karrikan, eta irakurtzea eta idaztea eta zuzentzea ditutan ere lanak, baino ez dira oso lan literarioak, fiskalizazio txostenak izaten diralako, badakizue zenbakiz beteta, eta diru zaintzako gerakina bezalako, ez dakit, esapide itxusiak niretza bitzat, ni beti letratakoa izan naizelako. Orduan arratsaldean mendeku hartzen dut eta bestelako gauzak hartzen ditut. Eta aspaldian konturatu nintzen, irakur zaretasuna ze polita den eta ze, ez dakit, badira gauza asko irakurtzen ari zarenean, interesgarriak eta garai batean kuaderno txiki batzuk erosi nituen hor apunteak hartzeko, irakurritako liburuetatik harturiko apunteak ziren eta beste tokitatik hartutako gauzak edo impresioak edo
Eta horiek betetzen hasi, eta bete zirenean, esan, agian, jarriko naiz ordenagailuaren aitzina, jaz fundamentozko zerbait ateratzen den, eta hori da zuzen ere, hemen dagoena testu laburrak dira, ez dakit, nire iritzia, noski, nire kezkatzen hauten gaiak agertzen dira, gustoko ditudanak, literatura, edo haurtzaroa, edo denbora joan etorria, olakoak musika, eta bar, lehenbiziko zatian, modu kritikoan, hor agertzen dira nire gustoko idazleak ere, eta bigarren zatian komunikazioari buruzko testu laburrak ere. Hor, bigarren zatiko guztiak laburragoa da zati hori, baina komunikazioaz. Eta hori da, ni bukatzeko, eran nuke, netako oso plazera handiko lana izan dela, bat ere disiplinari gabe egin nuelako, bururatu ala idazten nituelako, eta beraz gustora aritu naiz, eta nolabait ere prozesuri borobiltzeko saria etorri da, eta zer esanik ez, horrek indarra eta ematen dizu, agian ordenagailuaren aitzinen jartzeko berriro, eta fundamentozko zerbait ateratzen baldin bada, idazten saiatzeko bintzat, eskerrik asko. Ederki. Beste saritua bizkaitarra da, Basaurikoa, Kepa Larrea. Opari polita, olentzero egunean, olentzero heldu da, eragozpen guztia gora bera, eguraldia eta bestelako eragozpena gora bera, olentzero ere heldu da. Ipatzen dut hau, olentzero ere bada, lan honetan agertzen den, ipatzen dudan pertsonaietariko bat, ez? Eta, bueno, hori ez, lana da, euskaldunak nola irudikatzen du gure burua, eta batez nola nola ikusi gaituzten kanpotik, eta askotan guk, asko pentsatu gabe, geure egin ditugun beritziak, eta zelako hauesak sortu diren. Eta burura etortzen zaidan lehenengo izena, aipatu beharrekoa da, Jose Mari Garmendia izan zen tesi zuzendaria, eta hau ez da tesiaren zati bat, bezik eta tesitik jauzitako atal bat. Berak esaten zuenez, hau fundamentu gutxiko lana zela, esan edut, fundamento zientifiko gutxiko historia zela tesi baterako. Ez ordea, saiakera edo beste formato batean orkesteko. Eta eskarrak eman behar dizkiot, zoritzarrez, aspaldi utzi gintuen, eta ezin da gurekin egon, baina lehenengo oroitzapena berari. Eta besterik gabe, lan hau dabil fikzioa eta errealitatearen artean, muga me batean batzutan, eta fikzio horretan askotan topiko asko erabili dira, eta gu izan gara euskaldunok, batez literaturan denetarik. Izan gara espainolak, eta espainol artean espainolenak, independentistak, eta independentisten artean independentistenak, katolikoak, katolikoen artean beti katolikoenak, beti nor baino gehiagoka gu izan gara, eta izan gintezken. Problema bat txiki bat baino ez dago. Dena izatea eta une berean eta denok izatea, ezinezkoa da, ez? Hori da, horretaz ari da, orkestu dudan lan. Eta eskerrik asko guztioi. Saria nori eman erabaki dutenak epaimaikoak adituko ditugu banan-banan. Izan ere, pista batzuk ere badira, sarituak izan diren lan hoiei buruz, eta baita beste gogo eta batzuk. Urrenez urren hemen, Vicente Serrano, Inma Errea, Kepa Altonaga eta Pili Joldi. 3 kuaderno txiki lanari buruz, ni irakurle amorratua naiz, horren egilea bezain beste gutxienez, dirudienez, ezta? Eta bereziki atsegingarri egiten zaizkit niri beti irakurketa hoietatik ateratako gogoetak eta batez ere, baldin badira kasu honetan bezala, ez hori kritikatzeko edo baizik eta hortik gero gure buruan sortzen diren beste gogoeta batzuk egiteko. Eta nik uste dut hori izan da, nire ustez hori izan da lan horren kasuan interesgarriena. Gero, bigarrenari buruz, itzalak harturik, oso gai ohitua dugu gure artean eta identitatearena. Eta aspaldin nago konbentzituta guk geure buruaz dugun imaginario horretan eta zin garrantzia duen, guk uste baino asko handiagoa, ze garrantzia duen besteek gutaz esaten duguna, gutaz esaten dutena. Eta bereziki aspektu hori iruditu zain interesgarria lan honetan.
pena, norabeteko pena bai izan da, bentzan niretzat gai interesgarri asko izan direla hor, baina batzutan, ez dakit, alderdi akademikoak edo divulgatiboak edo hartzen duela nagusitu egiten direla alako alderdiak, eta alderdi literarioa gutxiago, gaiak interesgarriak izan da ere, gutxiago nabarmendu dela, eta bueno, beti gogorarazi, saiakera hau, batez ere saiakera literario, sari hau, saiakera literariokoa dela, ez? Saridunei dagokienez, esate baterako nik 3 kuaderno txikin, ez dakit, ados nago bat nator, Bizentek esandakoarekin, eta gustatu zait baita ere hor ni ere irakurtzalea naiz, oso, eta gustatzen zait baita ere non gustuz ikusi dut nola jarri diren harremanetan, nola irakurketa horiek eta eguneroko bizitza, errealitatea bera, ez? Eta, bueno, gogoan dute gauza txiki bat, baina, bueno, nire behintzat uste dut gutxi aipatua delako atentzio eman dirana da, aita eta semeen arteko harremanak, bai liburuetan eta bai eguneroko bizitza nola ikusten diren, aipamen txiki bat da, beste gainerakoetan, baina horrekin gelditu nintzen oso gai gutxi jorratua delako, ez, besteak beste. Bestaldean, Itzalak Arturik lanean, baita ere, ikusi dut gustoz, irudi hori, ez, euskaldun irudia nola aztertzen den lan literario horietan, eta ikusi dut baita ere, bueno, gogora ekarri zidan, ez dut Atxagak esan zuela behin edo idatzi zuela zerbait oihartzuna, ez, importantea den guretzat, bai banakako gisa, bai kolektiboki, gure oihartzuna nonbait izatea, kasu honetan literaturan eta agian oihartzun distorsionatu bat da gehienetan, baina bueno, hori ikustea bera interesgarria berez. Niretzat esperientzia berria izan da, eta oso aberasgarri zuertatu da, denda ostetik ikustea onelako ekitaldi baten nola gauzatzen den, ze nolako lanak aurkezten diren, ze material dagoen hor irakurtzeko. Eta alde horretatik 13 lan horiek irakurtzea eta izan da, atsegina. Lana bai, ez, baina atsegina ere, hainbat ideia, hainbat alor, esparru askotako kontuak eta egile desberdinen perspektibak egon dira. Eta alde horretatik, ikustea ze mundutan mugitzen garen, irabazle zuertatzen zera, baina ez duzu ikusi besteena zer izan den, ez? Orain aurten posibilitate hori ikusi dut, ez? Eduki dut. Eta gero ja saritutakoak, ez? Zer, 3 kuaderno txiki, ez? Aipatu da ja, igertzen da hor pertsona irakurtzale bat, orain ja badakigun ordan, ez? Baina artean egenekiela ere, ikusten zen hor gustu batetik abiatutako obra bat zegoela, irakurketa batzu atzean, ez? Eta hortik gogoetak, holako dibagazio batzu, baina norberaren kolkoan egositakoak, norberaren nortasunetik eta abiatutakoak, oso berez doan irakurketa bat izan zen niretzako, oso atsegingarria. Eta modu berean edo horregatik neurri batean esekuo eta agertu dira, Itzalak Arturik, ez? Hor ere irakursale bat ikusten zen luma horren atzetik, esango dut, eta hor ere bidaia literario bat, oso interesgarria, topiko batzu neurri batean, Mogel, eta horra gertzen dian batzu, ezagunak zirenak bizitatuz edo rebisitatuz, esango dugu, ez? Euskaldunen inguruko arketipoak, baina hor ere beste gogoeta bat, gure nortasuna, gure identitatea, berez joan dira irakurketak, nik uste dut niretzat, a posteriori esan da, 13 lan horiek irakurtzea eta bereziki 2 horiek eta 3. Oso aberasgarri zuertatu da. Gai buruzko pare bat kontu, ez? Bata da, kazetaria nahi zenez, nire bai Ferminena oso gustora irakurri nuen. Batez ere, nik uste dut, periodismo munduan ere beharrezkoa da, horren kasposo bihurtzen ari den panorama hori oraingo honetan, ez? Modu zabalean,
oso gustokoa izan ditut olako printzak eta olako pensamenduak edo laburbilduta aurkitzea testu batean, oso aberasgarria iruditu zait. Eta gero bestea, hori, beti ere oso ongi dago, Keparenean oso ongi dago ere gutaz hausnarketak egiteko eta gure estereotipoi buruzko gogoetak egitearena, horregatik iruditu zizkit batez ere gaiak azpimarratzekoa. Zelaia sariaren 10 edizio dira, eta horren berri ezagutzen ari gara hemen, geure gaurko kultur arlo honetan. 10 urte honetan gertaturikoa ontzat eman beharra dago, izan ere eta urtero lan sorta politan aurkezten baita, ensaio edo ensegu saiakera sariketa honetara. Joseba Intxausti erakunde finanziatzailearen izenean, Euskal Kulturaren Fundazioko idazkari babita ebera. Lehen hain zuzen komentatzen genuen, lehenengo urtean 30 bat lan agertu ziren bat batean. Bazirudien, edo pentsa zitekeen, aurreko urteetan hainbatek egindako lanak eta kajoi batean sartuta zeudenak dana batera etorri zitzaizkigula. Eta aurrengo urtean berriz, apenas 2 edolako zerbait. Eta horrek zalantzak sortzen ditu, olako saiakera lehiaketa eta sariketa batean ze gertatuko den etorkizunean. Begira, 10 urte bete ditugu, ia badirudi sariketa bere tamaina edo hartu duela, hortxe da bila, 12-15 lan izaten dira urtero, gure kultur mundurako ez da gutxi hori, gainera iraupen bat erakusten digu, beraz, guk behintzat gure aldetik sariketa finkatutzat ematen dugu. Esan beharra dago beste alde, nire ustez eta fundazioaren ustez, Pamielako arduradunek eta urtero antolatzaile izan direnek, Jose Angelek bereziki, epai maiak egoki sortzea ere garrantzizkoa izan dela, jende berria urtero, guztiz berritzen espada ere, epai maia berritzen da neurri batean urte oro, eta horre berak ere uste dut hor hartu diren erabakietan errespetagarritasun bat irabazi duela, idazleen artean dagoen erantzunak, idazleen aldetik dagoen erantzunak hori adierazten duela uste dugu. Sari honek behar bada, bere apaltasunean, estilo modu bat ere erakutsi duela iruditzen zait, gauza hauetarako, eta, eskerrik asko denoi, eta urrengo 10 dazten dugu orain. Beste 10 urte. Hortaz, modu honetan ekitaldia formalki amaiturik, baina horren ondoren otamena gertatzen baita lakotan da hemen ere. Eta Joan Zaraia sariketa emanaldi honen ondotik, sarituen hitz gehiago, horra aditu dugu, itzalak harturik, gutxi gora bera, mamia eta mezua zein duen, baina gehiago ezagutu nahi dugu. Gutaz esaten dutena, berehala sinisteko joera dugula, hala esaten du Kepa Larreak. Totan guk gure gureaz egin dugun irudia, ez da gugandik sortu, ez? Adibidez, jartzearra. Miñanok, 19. mendearen hasieran egin zuen Espainiako biztanle guztien deskripzio. Horretan, tarten, Euskaldunak sartzen ziren eta topiko batzuk erabili zituen. Topiko horiek, urtez urte, 150 urtez iraun zuten frankismo gariko Alvarezen entziklopedia famatuan atera arte. Eta guk sinistu dugu, horrek esaten bazuten gu baginela Euskaldun zintzoak, indartsuak, osasuntsuak eta bar, horrek esaten nahi du, agian batzirela beste batzuk, hain indartsuak ez zirenak, hain osasuntsuak eta agian gaizoberak, baina guk geure guraz hori sinistu dugu. Garrantzizko dugu guztiok, izan behar genuen prototipo horien arabera, ez? Orduan, guk prototipo, edonor, sortutako prototipo batekin bat etorri ezkero,
orduan izango ginateke erabateko euskaldun zintxoak eta prototipo horretatik urrundu garen neurria, baina ez ginen edo eskari izango agian hain euskaldun zintxoak eta jatorrak egagian. Orduan, bueno, ez dakit euskaldunok duinik izango dugun. Agian bai, ez dakit, baina akat bat aitortuko nioke geure buruari. Eta da, oso sinezberak garela. Eta sineztu egiten du guta esaten duten guztia, eta lehen aipatu duen. Bai, izan gaitezke, era batekoak edo espal batekoak edo bestelakoak. Baina dan aldi berean niretzako lan eskerga da, ezin da izalde momentu dune berean, ez dakit, esaten diguten bezalak. Beste saritua Fermin Erbiti, etxekoa, iruindar kazetaria, eta Euskal Herri Irrati honetan, maiz, astero aditzen duguna, beste launtza handiak ere, ematen dizkio irrati honi. Ontaz eta hartaz eginiko gogoetak, zertzeladak, pentsamenduak, hoietxek dira jaso dituenak bere lan horretan, irakurritakoetan oin harturik, Fermin Erbiti. Egunerokoak, memoriak, biografiak, novelarik ez dut irakurtzen. Orduan, horiek dira nire intereseko kontuak, biografiak, memoria ez fikzioa. Eta orduan, lehenbiziko zatian, batez ere liburutan edo liburuetatik ateratako ideiak ziren, apunteak, 3 kuaderno txiki horietan zeuden apunteak, eta orduan, hortik tirak hasita gogoeta edo egin nahi izan dut. Orduan, gaiak eraskotakoak dira, nik eskatzen hautenak, noski, eta hor agertzen diren idazleak ere nire gustokoak dira. Baina oinarria ez da bakarrik literatura, beste toki askotatik hartutako ez dakit, kontuak daude hor, edo pelikula batetik, edo kantu batetik, edo orduan, gogo eta laburrak, era askotakoak eta gai askori buruzkoak. Bueno, horre, zer zure burua erretratatzen duzu orduan, hor, zure joera, zure gustuak, zure pentsakera, hor zen duzu? Bai, hori aztua nuen, baina gero hori esan ziatenean saritu zutela, berriro irakurri nuen eta konturatu nintzen, hor, azken finean, gure liburutegia ere gure ispilua da, hor gure kezka, gure nahiak eta esperantzak eta hor agertzen dira. Eta neurri batean hortaz konturatu nahiz orain, argitaratzen baldin maute egia da, nolabait biluztuta zaudela eta lotxa pixkaten ematen du. Gogoetak edo, eta bai, azken finean, idazten hasten garenean, ikustu guztiok saiatzen garela mundua ulertzen, horretarako idazten da, badakigu ezinezkoa dela, hori argi dago, baina hurbiltzeko edo, pixkat bide hortan ibiltzeko, eta hala ere, gogoetak dira, baina ez dut, nire azkeneko puntuan ez da amaitzen, esan edo askotan, gai bat uztea, edo aita eta semearen arteko harremanei buruzko testu batean, hor, ideia batzuk, edo Xabirletek zioena, edo Hector Rabadek bere liburuan idatzi zuen, eta, nire iritzia ere, saiatzen nintzen hortik tiraka, eta ja zerbait, nik ere zerbait. Betire, esate batako, beriengo kontabilidade municipalaren azterketa fiskala baino desente ez da egite estimulanteago, ez? Bai, hori, goizeko lana hori da irakurtzea, idaztea, zuzentzea, euskaratzea, baina egia da, txosten horiek zuk ongi ezagutzen dituzunak, gutxi dutela literaturatik, eta orduan guztut arratsaldean bestelako gaiak irakurri behar direla, pixka sendatzeko, ez dela gogorre galitzateke. Zorionak tokatzen zaizu, eta zorionak ere tokatzen zegoen partetik, Erki. Puska bat ere guretzat, hartu beharko dugu, sariar. Eskerrik asko. Hiru kuaderno txiki eta itzalak harturik, hoietxek oraingoz behintzat lan sarituek duten izena. Eta zelaia saria, erdibana, eraman dutenak. Lan saritu hoiek hemendik hilabete gutxitara liburu moduan aterako dira. Orain artekoak bezala Pamela argitaletxearen upaingoa bilduman. Orduan itzuliko gara berriro ere lana hauetara. Martxoa edo udaberri bezpera izanen da ziurrenik. Kultur arloan, astez aste, alezarre jorratzen dugun arloa kulturgintzarena eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun saio honetan, kultur arloan. Eusko ikaskuntza, jakitez.